Azkeneko 3 udarak Amasan, Apaizan etxean pasa ditugu. Bertan etxe bizitza batzuk ere ikitzen nahi dira eta segurtasunagatik aurten bertan egoteko zailtasuna ikuste genuen. Eta inguruko herrietan etxe bizitza bat bilatzen hasi ginen. Tolosako udalari eskaera egin ondoren etxe bizitza hau eskaini ziguten. Eta hemen nahi geha, hilabete bat falta zaigu gutxi gora bera aurrak iristeko eta etxea garbitzen, margotzen eta konpondu beharreko gauza konpontzen, aurrak etortzeako dena prest egoteko. Emango du denbora guztia egiteko? Espero baietz, laguntza beharko dugu. Egia da, pixkanaka bolondrez desberdinak hurbiltzen nahi diala, mota desberdinetako laguntza behar dugu, baina batez ere hori jendea hurbildu dadila, ze eskuak behar ditugu, etxea nahiko handia da, eta margotzeko baita lan handia dago, garbiketarako, eta gero ekarri behar deko trasteak ekartzeko garaian, bai ohea, koltsoiak, erropa, labadorak, frigorifikoa guzti hori ekarri behar dan garaian ere jendea beharko dugu guztian martxan jartzeko. Errexena esango genuke margoketa lana da, azkenen edozeinek egin dezakelako, baina badaude beste goza teknikoagoak komuna konpontzeko, sukaldea txukun jartzeko, bai iturginak, bai elektrizistak beharko ditugu, eta deialdia hemendik egitea, bolondresei, tartetxo baten hurbildu daitezela eta gutxinez ikus dezatela zer konpondu dezaketen eta konponketa txiki horiek egitea. Planifikatuta daukagu arratsalde guztitan, lauterdiak 5 inguru hortatik, ilundu arte, hasiera behintzat, arratsaldetan lan egingo degula, eta norbetek ezingo balu, Tolosaldea Saharekin edo Maiatzako Gehilkartarekin kontaktuan jar daitezela, eta goizez ere etortzeko prest gaude. Zenbat ume inguru jasoko dituzu hemen? 11 aurre etorriko dira, 5 neska eta 6 mutil. Eta 4 helduekin batera hemen pasako ditugu 2 hilabeteak. Tokialdetik oso toki ona da, azkenen errez jun gaitezke igerilekura, errez jun gaitezke parkera, errez hurbildu gaitezke Tolosak ematen dizkigun aukera horietara, ez? Baina, hilabete eskaxontan lan handia egiteko dago eta martxan jarri beharra gaude.